liburutik. Ni Joanek mintzo bat entzun nuen zerutik, eta honela esan zidan. Idatzi ezazu. Zorionekoak jaunaren gan hiltzen diren hilak. Bai, ala dio espirituak. Har dezatela atzeden beren neikeetatik. Lagun bai dituzte beren egite honak. Jaunak esana. Kristo gure jatorria eta gure helburua garbi edukitzea, nondik gatozen eta nora goazen, bidea jakina izateko. Eta Jesusek horren inguruan halako erantzun zehatzak eta argiak eman dizkigu. Alde batetik,
gure jatorria jaungoikoarekin aurkitu behar dugu. Gure bizia ez da kasualidade huts bat, inongo zentzurik gabekoa, baizik eta jainko on batek eginak gara, eta hor dago gure jatorria, gure existentziaren esan nahia, gure biziaren zentzua hor arki dezakegu. Hori ez da gauza bakarra kristauok sinisten duguna, bestelako erlijioetan, bestelako pentsamendietan, bestelako filosofietan ere agertzen den errealitatea dugu. Eta bestetik Jesusek erakutsi nahi digu baita ere, jaungoiko horrengatik gatozen bezala harenganako bezala. Eta mundu honetan gabiltzan bitartean gurekin da, guregatik gertu edo nahi duela, gurekin tratua eduki nahi duela jainko horrek. Eta heriotzaren ondoren ere harenganako bezala. Eta Jesusek batez ere bi gauza garbi utzi nahi izan dizkigu. Alde batetik, beti ereko bizi hori badagoela, hau da, heriotzaren ondoren badagoela bizia, eta bestetik jainkoa errukitsua eta ona dela. Horrek, gure bihotzean sentiarazi nahi digu, batez ere konfidantza eta bakea. Heriotza beti gogorra baita, beti mikarria baita. Eta horren aurrean Jesusek nahi du halako bakea, halako konfidantza izan dezaguna, naiz eta mina sentitu, baina jakitean jainkoaren ganagoa zela, jainko hori ona eta errukitsua dela eta maite gaituela. Gaurkoan, Jose Miguel gure senideari azken agurra egiten hemen elkartu bera. Eskerrak emanez, bere bizian egin dituen lan guztiengatik, emandako guztiengatik, eskerro handi batekin bihotzean. Eta bestetik bere alde erregutuz, baina konfiantza sendoz. Jakinik jainkoak maite duela gure senide Jose Miguel eta goiko zeruan hartu nahi duela. Eta hoxe da guk eskatzen dioguna jaungoiko onari. Bere lan guztien atxeto eman dezaiola, egon dadila gure jaunaren, gure hartzai onaren ondoan, goiko zeruan, eta handik ere gure alde egin dezala.
Sartu irizpiz bada ondutako hauez espiritu xuriz, Jesus Kristo jaunaren modu eta hori guretzako ez den. Berak sartu zuenean eta bere gogoz burutzen zikola, hogina hartu eta eskerrekonez zabitu zuen eta bere ikasten eman ziren esanez, hartza zuen eta jan guztiokutatik hau ere gorputza da zuentzat duena. Afaldo, berrikariz, gure berriz eskerrekonez, bere ikasten esanez, hartza zuen eta edan guztiokutatik hau ere odolaren kariz eta itur Mari eta Betikoaren odola zuentzat eta askorentzat ekartuak barakatzeko isurik dena irizpide hau nire gogoetaren. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta bizontzera, glorizukoria, modeloa, berri hona. Horregatik, zure semea beriotza eta piztuera gogoratuz, biztiak ia eta sabapenaren kaliza eskaintzen bizkizu guzturi eskerrak emanez, aldarea zure sarritzari hartu egituzunako, eta abari eskatzen zugu, Kristo gorputz gogorak ez Espiritu Santuak bat zara. Gogoa izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen gure bizitza. Irabazten nahi zen duzula, lehorria izan Florentzia behar zen, eta egitzetak guztiekin batean. Gogoa
parrokiaren izenean eta familiaren izenean eskerrik asko gaur honean bezalaren guztioi Jose Miguel Urresti azkenean egitea, bere familiari neotan laguntzera